Apa, Iker. Ze, lanian? Bai, bertso afariko kartela diseinatzen ari naiz. Zer raio da hori? Bertso errezitala soziadian? Ez, bertsoak ez dira errezitatzen, bapatean sortuak dira. Raperoa bezala? No, antzeko zeo zer, baina beste doinu eta neurri batzuekin. Beira, argazkitakoak gaurko afarian arituko diren bertsolariak dira. Nortzuk ditugu? Onintzen beita eta Emetx Arzaiuz. Itxoin. Erakutsi berriz kartela. Hor dagoen beste hori, zu altzara. Bueno, bai, gai jartzailea izango naiz. Badu morbo puntu horrek, Gaia jartzen bazaie bertsolaria izu saioaren gidoilaria izango zara, ezta? Bueno, gutxi gora bera. Eta noiz entxaiatuko duzu gidoia. Gaiak sekretuak izaten dira. Gai jartzaileak bakarrik dakizki saioa hasi arte. Gero gaia eman eta segidan botatzen dute bertsoa bapatean. Pentsatzeko tarterik gabe? Bueno, gaia entzun eta segundo batzuetara. Gehienez minutu bat hartu ideiak ordenatzeko eta zapla botatzen dute bertsoa. Bota? Nora? Ez, a ber, bertsoa bota erabiltzen da, baina kantatu esan nahi du. Ez dakit nondi datorren. Agian bapatean aritzen direlako. Eta aldiz, idazten dituzten bertsoi bertso jarriak deitzen zaie. Bertso jarria? Ze polita? Euskal kantugintzaren historioan oso ohikoa da bertsolariei espresuki eskatzea letrak jartzeko. Eta zein izango da musikaria bertso saioan? Ez dago musikaririk, akapela abesten dute, ahots hutsez. Wow! Zergatik ez zara bertso afarira etortzen? Hoixe duzu modurik onena zure galderei erantzunak topatzeko. Ez da plantxarra, baina ez dakit iritsiko naizen. Noiz kantatzen dute, afaltzen duzuen bitartean, ala ondoren? Afal ondoren, postre garaian. Bueno, orduan agian izango dut, bertso saio antzuteko aukera, baina ez dakit. Bi hegaldi hartu behar ditut eta justu antzean ibiliko naiz. Bueno, nik txartel bat gordeko dizut badezpada, ados? Primera, eta gidoiarekin zalantzarik baduzu badakizun hori galdetu. Bertso mundua zertxore ez dakien honi, akaso lagungarri izango naiz. Bueno, nik blokeatzen naiz deituko dizut. Lasai deitu. Laizter arte. Egia den, agur. Agur.